información. Izar eta Zenaida, indar magikoa, 50 urte bitarteko aurrei zuzendutako antzeslana da. Abenturazko istorioa da eta elkartasuna du gai nagusi. Pertsonen, herrien eta iparraren eta hegoaren arteko elkartasuna. Zer da elkartasuna? Ez da laguntasuna da, baina elkartasuna ere bada zoriontasuna. Elkartasuna ere bada ikastea. Hezkuntza ere gai nagusia da, ezta? Ez dugu berdin bizi Euskal Herrian eta Kuban esate baterako hezkuntza, ezta? Hori antzeslanean ere oso ondo erakusten da. Eta zeratik ez, elkartasuna ere divertigarria izan daiteke, ezta? Edo humorez egin daiteke, irribarre batekin beti, ezta? Orduan, bueno, indar magikoa hori dena izango zen. Izar eta Zenaida dira antzeslanaren protagonistak. Mundua suntzitzen ari denean elkar ezagutuko dute. Mundua erdibitzen ari da eta biak zulo sakon batean erortzeko arriskuan daude. Orduan, eskutik helduko dira eta superbotereak dituztela konturatuko dira. Elkartasunaren botereari eta indarrari esker, gauza asko egiteko gai direla ohartuko dira. Izar eta Zenaida antzeslanean ikusi edo ikus dezakegun moduan, elkartasuna eta herrien arteko lankidetza horizontala bultzatu nahi dugu. Izar euskalduna da, eta Zenaida kubatarra. Bi errealitate oso ezberdin. Bata bizi dala bideojolasetarako, o sea, bera bere kontsola eta gainera berak esaten dau, bera dela irakaslea, dala bizitza honetan daukana. Eta Zenaida kontrakoa, bera da, ba bueno, kaleko ume bat, gustatzen zaio zaskibaloian jolastea, bizi da beste, bueno, beste errealitate batean. Baina biek gauza asko dituzte aman komunean. Beldurrei aurre egiteko behar hori, ez? Pertsonen ahulgabe eta poterea aldi berean, ez? Pertsonak nahi izan ezkero oso poteretsua gara, baina beldurroiek gu irentzen usten ez dugun bitartean, ez da? Orduan, guzti horrek elkartze ditu. Eta gero ere, umeak direla, ez da? Orduan, divertitzea behar dutela, ondo pasatzea behar dutela, ikasi behar dutela, maitasuna ere behar dutela. Era divertigarrian, dantza eta musika lagun, honako gaiak lantzen dira antzeslanean. Laguntasuna, hezkuntza, inguru giroa. Gai eta egoera horiek ez dira berriak neskamutilentzat eta osnartzeko parada ere emango die. Asko identifikatuta sentitzen direla pertsonaiekin. Orduan antzeslan batean errezagoa da sentimendu horiek transmititzea eta beraiek berenganatzea. Eidabe ekimen kulturalak eta Euskadikuba elkartearen elkarlanaren emaitza da antzeslan hori. Izar eta Zenaida indar magikoa antzeslana, Kubaitin itxildutako elkartasuna kanpainaren ekintzetako bat da. Bai, kanpaina honetan badugu ere Kuba uarte solidarioa izenburuko erakusketa. Eta horiekin batera, bai antzeslana eta bai erakusketa lantzeko gida didaktikoak. Arabako ikastoletan jarduera hauek landu ditugu eta bertan Kubaren egun solidarioak antolatu ditugu. Uste dugu oso garrantzitsua dela antzerkia bera eramatea beste herrialdetara. Eta antzerkiaren bidez ere, ba beste herrialdetako gauzak ekartzea gure Euskal Herrira.